Azteko, esango dutena nondik datorren jakiteko, nire profila edo zein naizen eta zer egiten duan jakiteko. Bueno, EH irakaslea naiz, Leioan, eta ekologiako irakasgaia ematen dut bati bat, eta ekologiakin erlazioa daukaten beste gai batzuk ere bai. Hemen baten bat badago sufritu nahuena, eta sufritu gai egin duena ere bai. Ibai eta laku eta urtegien ekologian lan egiten dut, bereziki, bai. Eta ikerketa ere, esparru hortan egiten dugu, lakuak, ibaiak eta errekak lantzen ditugunean, ez gara guztiz deskribatzaileak diren talde horitakoak, hau da, ez gara joaten leku batera eta ze xomorro edo ze arrain dauden bakarrik deskribatzen, ekologia funtzionala edo, izen pomposo hori irabelikoet, egiten dugu, bai. Hor dagoen izaki bizidunek eta hor dagoen materialek ze prozesuetan parte hartzen duten, eta prozesu horiek nola eraldatzen ditugun gizakiok lantzen duen horako disiplina bada. Eta hor aztertzen ditugun gauza, deskonposaketa adibidez, zer gertatzen zaio hosto bat erortzen denean errekara, nork jaten du, nola iristen da hosto horretan dagoen energia amuarrainera. Ekoizpena bera, hau da, zer egiten du leku batean amuarrain gehiago edukitzeak edo amuarrain gutxiago edukitzeak, zergatik inpaktu batzuk nabarmenki kaltetzen dute amuarrain populazioa. Edo adibidez beste bat izango zen autodepulazioarena. Zer gertatzen da, kutsatzailea sartzen denean uretara, badakigu betirako ez dela existitzen hor, depuratu egiten da edo transformatu egiten da, eta hori ze tasatan gertatzen da, zenbat distantziatara eragin dezake zuku sartu duen kutsatzaile horrek, noiz garbituko da bere kabuz, kontu horiek aztertzen ditugu. Gero lan asko egiten dugu baita komunitateen ekologian. Komunitatea, azken batean hor daukagun xomorro kolekzio hori, gehi arrainak, gehi onjoak, gehi algak, guzti horiek beraien artean ze interakzio dauzkaten eta nolako harremana daukaten. Hor, dibertsitatea lantzen dugu, zenbat espezie dauden, espezie arteko interakzio nabarmenena zerk zer jaten duen, edo zenek lehiatzen duen zenekin, edo energia fluxuak, nondi nola doan energia sistema bakoitzean. Esperimentu observazionalak egite ditugu, da observazionalak dira leku batera joan eta azken batean zer dagoen deskribatzen dugunean eta galdera asko erantzun daitezke modu honetara. Adibidez, zer eragin daukagu, ez dakit, zer eragin sortzen dute eukaliptadiek. Gozen aztertzera, eukaliptadi azpiko errekak eta gozen aztertzera aristi azpiko errekak eta ikusi ze diferentzia dauden. Hori observazionala da, ez dugu zer egiten. Baina nahiko ezaguna gara baita talde bezala esperimentu manipulatiboak egite ditugulako. Hau da, guk sortzen ditugu horrelako manipulazioak eta manipulazio horien ondorioak aztertzen ditugu modu kontrolatuago batean. Eta egin ditugun batzuk, eta gero hitz egingo gehiago ere, baina adibidez erreka lehortzearena. Horre aukera izan genuen bere momentuan, horre lehenengo ezkerreko argazkiotan agertzen da artikutza bailarako presa bat da, desbiderapen kanala ikusten zute hor ezkerretara, hori martxan jarri genuen, eta erreka ez lehortu guztiz, baina emaria izugarri jaitsi genuen, eta ikusi genuen zer eragin sortzen zuen horrek. Erreka kutsatzearena, hori gehiago hitz egingo dugu horri buruz, baina adibidez hemen esperimentu bat egin genuen, Elgoibarko araztegiko ur garbituak erabili genituen, eta erreka batera isurri genituen, eta horrek zeukan eragina aztertu genuen. Edo beste esperimentu manipulatibo nahiko ezaguna gure taldearentzako da egurpresak eraikitzearena. Hemen ikusten da eskubian, egurpresa ezberdinak sortu ditugu hainbat errekatan, eta horrek materialen fluxuan edo bertako amuarrain, ornogabe, eta denako bizidunetan daukan eragina aztertu dugu. Ibaiak aztertzen ditugu, baina beti daukagu lotura lehorraldearekin ere, arroarekin. Azken batean, nik beti jartzen dute horako simil hau, eta gizakian odola aztertu dezakegun bezala, gorputzetako organo ezberdinetan gertatu diren gauzen errefleju delako, zean kasuan ere, ekologian kasuan ere, arroan gertatzen den gauzak gehienek eragin zuzena daukate ibaietan, ibai eta erreketan. Horren ibai eta errekak aztertuta, hor ikusi dezakegu inpaktu hori handiagoa, txikiagoa izan den. Horren zandakoa, nire planteamentua izango da orain zenbait, kezkatzen gaituzten zenbait gai edo aipatzea, eta seguru horietako batzuk ezaguna egingo zaizkitzutela. Lehenengoa, eta pixo handia hartzen da dena azken aldian, bai ur ekosistemen azterketan, baina baita lehorreko ekosistemen azterketan ere landaketen kontua. Hau hor agertzen da espezie hori ezaguna egingo zaizue, eukaliptua. Orduan azken 5 urtetan edo eukaliptuaren gorakada nabarmena ikusi dugu. Hemen ikusten da, eskuinean daukagun grafiko honetan,
Bizkaian izugarrizko eukaliptadi pila daukagu, beti egon da eukaliptu asko horre kostaldean, ez? Eta Gipuzkoan da Araban gutxiago daukagu. Baina azkeneko bost hamarrute tarte horretan, izugarrizko gorakada pairatzen ari den espezie bat da eukaliptuarena. Horren zergaitia jaingo ez dute, pinudien berakada handia gertatu da, gaitz asko pairatu dituzte, eta alternatiba bezala eukaliptua planteatu da. Eta eukaliptuak pinudiarekin konparatzen baldin badugu, intentsifikazio nabarmena sortzen du. Hau da, intentsifikazioa errekurtsoen erabileran, uraren erabileran, mantenuaren erabileran, sortzen dituen inpaktuak hartzen baditugu kontutan ere. Orduan, hau da, lerro importante bat asko ikertzen ari garena gaur egun. Beste inpaktu nabari bat, gero eta patenteagoa dena edo, lehorteena. Eta eukaliptuekin badauka erlazioa, eukaliptuak ere lehorteen sortzaile izan daitezkelako. Baina, lehorteak sortzeko orduan, landaketak albo batera utzita, dauzkagu, modu artifizialean sortu ditzakegun lehorteak, eta hor da, derivazio bat, ez? Ubide batetik ura hartzen dugu, eta kasu honetan, zentral hidroelektriko batera garraiatzen dugu energia sortzeko. Horrek impactua sortzen du. Baina gaur egun, izugarrizko garrantzia hartzen ari den esparrua, bati bat, klima aldaketarekin ere, oso patentea den gai badelako. Ez da oso nabarmen gertatzen ari zaigu, emariak, eta bati bat urtegietan ikusten da garbi, izugarri jaisten ari direla. Urtero agertzen zaigu udararo agertzen zaigu berrietan, aspaldiko urtetan egon den maila bajuenak harrapatzen ari direla, ez dakit nongo urtegietan. Eta aspaldi ikusi ezen kanpantorrea, agerian geratu dela, ez dakit urpean geritu zen herriska horretan. Holako berriak gero eta nabarmenagoa dira. Orduan, garrantzia handia hartu du, noski, ura behar degulako gizakiok, baina baita funtzionamendu ekologikoaren sortu ditzakeen eraginak zein dian jakitea nahi degulako. Eta ze hortan, zentzu horretan, hemen badaukagu, hemen inguruan, ezaguna ingo zaizuen eremu bat, nahiko txo ikertu duguna. Iturrigorri, hemen ezaguna ingo zaizue, Iturrigorri non dagoen, bai? Izta. Iturrigorri izan da, ikerketa global batean, errekak lehortzeak sortzen duen efektua edo, eragina edo, aztertzeko erabili dugun erreka modelu bat. Beste bat artikutzan dago, baina hortik aurrera besteak nazioarteko erreka dira mundu guztien zabalduta. Eta hor zer egin dugu, hartu ditugu bi erreka tramu, batetikan etengabe urpean gelditzen den erreka tramu bat, hau da, ura urte osoan daukan tramu bat, eta Iturrigorriko goiko partea hori da. Eta bestetik hartu dugu erreka tramu intermitente bat. Erreka tramu intermitentea da urte sasoi batzutan ura daukana, baina beste batzutan lehortzera iristen dena. Eta hori da, justu Iturrigorriko pista jaisten zaretenean, hortik behera gelditzen den parte hori. Orduan, konparatu ditugu hor, bi sistema egietan, uretako bizidunek zer egiten duten, lehortzen denean uretako bizidunek zer egiten dute. Ies egiten dute, bertan gelditzen dira erresistentzia formatan, arrautzeak uste dituzte hor bertan zoruan, edo nola iraute dute, edo kolonizatzen, edo guztiz desagertzen dira eta beste leku aldetik etorri behar dute. Bestetik ikertu du baita, ze garrantzi daukan horrek lehorreko izakientzako. Lehorreko izakientzako kolpera habitat berri bat sortzen da, eremu berri bat sortzen da, eta horiek kolonizatzen duten edo ez hori ikusten egin. Eta da, armi-armak, edo pilioiak, edo hainbat espezie sartzen diren eta zenbat sartzen diren ikusten egin. Eta nahiko interesgarria den ikerketa da, baina emaitzak ezin dizkizut eman, beste arrazoi batzuetatik, ez dauzkagulako oraindik emaitzak. Lanean gabiltzan kontu bat da. Lainketa iaz egindakoa da. Eta, baina hori, printzipioz, nahiko txo argituko du sistema hauen garrantzia. Eta lehorriko izakientzako eta uretako izakientzako dauzkan implikazioak zein diren. Beste gai bat, nahiko importantea dena kutsatzaileena. Horre, badakigu, gizakiak sortzen ditu hainbat eta hainbat sustantzia kimikok eragina daukatela. Eragina izateko sortzen ditugu, baina eragin primario hortaz aparte, biotan edo beste eragin sekundario bat izan dezake. Eta kontua da agertzen da, adibidez, Europa mailan,
nola daukagu, arrisku kimikoa deitu dion zerbait. Bai, arrisku kimikoa, hau, egin dutena da, azken batean, ikusi horko uretan, arro egin uretan, ze koktel kimiko agertzen den, ze menu kimiko daukagun, ez? Zenbat produktuz berdin agertzen dian, eta kategoriak sortu, horren arabera. Eta hor ikusten da, Iberiar penintzulan, itxuraz, nahiko koktel txikia dauzkagula, ez? Produktu kimikoatik, produktu kimikoen baritatean ikuspuntutik nahiko balio bajuetan gaude, bai? Baina, baduzkagu, Europa mailan, zenbait arro, gorriz agertzen dian. Ez esan nahi du, industria astunak sortzen dituen, edo gizai jarduera sortzen dituen produktu kimiko pila dauzkagula hor sartuta, ez? Eta noski, produktu kimiko hien eragina gehienetan ez jakina da, ez dakigu zer gertatzen da, bai? Zenbait kasutan egon gara, gauza hauek ikertzen baita ere, eta hemen agertzen zaizue adibidez, farmakoen konzentrazioa. Eta sartzen zarenean gai hauetan, kontuatzen zara zenbat gauza ezberdin agertzen dian sistema naturaletan, ez? Farmakoak gizakiak inotzen ditugun sustantzia dira noski, bai? Guri onura sortzen diguten produktu kimikoa dira, baina noski gure gorputzetik pasa ondoren, iraitzi, araztegitara joaten dira, eta araztegiak ez dira gai gehienetan farmako hiek degradatzeko. Orduan, azken batean, isurtzen dira zuzenean erreketara, ibaietara edo itxasoraz, segun eta araztegiak ze daukan, ze formatu daukan. Orduan hemen, ikerketan ikusten da, populazioen densitatea, hau da, zenbat eta pertsona gehiago egon, sistema naturaletan ere farmako gehiago dauzkagula. Farmakoen baritatea gehiago daukagu. Adibidez, hemen agertzen dizkigu antidepresiboak, agertzen dizkigu bihotzaren botika, agertzen dizkigu esturaren kontrakoak, neuk hartu behar izan dudana gaur, edo beste hainbat produktu ezberdin dauzkagu. Orduan hauen eragina, produktu kimiko koktel hauetan gertatzen da bezala. Produktu kimiko bakoitzak eragin badauka, baina kombinazioan eragin horiek multiplikatu egin daitezke, kasu arraroetan anulatu egiten dira, baina kontua da, ez dagoela errekursorik, ez dagoela modurik benetan askotan predikziorik egiteko. Orduan, zenbat eta produktu kimiko gehiago izan, komplikazioak handiagoa eta predikzio gaitasuna txikiagoa. Hemen, egin genuen lan bat, manipulatibo hauetakoa, Elgoibarko araztegian. Elgoibarko araztegia, ez dakitak izuten non dagoen, hor Elgoibarko peajean sarreran, hortxe inguruan, Azkarateko portuaren barrenean, hor dago araztegi bat, hartzen dituena, Elgoibar, Eibar, Ermua, inguru hortako urak. Orduan, egin genuen azan, printzipioz, araztegia daukagu, araztegiak ur zikina hartzen du, eta ur garbia bihurtzen du, eta ur garbi horrek ez dauka eraginik. Hori da plantamentua. Benetan, hori da gertatzen dena, ez dauka ur garbi horrek eraginik, goazen testatzera. Orduan, egin genuen azan, adostu, araztegiko arduradunekin, bere ur garbituen parte bat hartuko genuela, eta isuriko genuela bertako errekasto txiki batera. Orduan, ezarri genuen estazio bat kontrol moduan, isurketarik ez zeukana, beste estazio bat inpaktu moduan gure isurketa hori zeukana. Eta konparaketak egin genituen. Eta hemen predikzioa, zein da predikzioa? Predikzioa da, printzipioz, adibidez, araztegiak gai dira mantenu gaiak kentzeko. Gai dira, hor askatzen ditugun edo hor sartzen dira markatu nitrogeno, fosforo, potasio, molekula fertilizante horiek arazteko gai dira. Baina, inoiz ez dute lortzen errekan dauden maila bajua. Hor badago, printzipioz, fertilizazio prozesu bat, fertilizazio prozesua gertatzeko arrisku bat. Eta bestetik, hor esan dugu, farmakoak agertzen dizkigula, baina farmakoak agertzen aparte, agertzen dizkigu, eremu horietan, dauden jarduerek sortu ditzaketen produktu ezberdin pila bat. Orduan hor, efektu toksiko bat ere espero genuen. Eta, justu, hori ikusi genuen. Ikusi genuen zan, hor, zarea honetan, hemen ikusten dugun zarea honetan, biofilma izugarri mendatu zela, hemen algak gehiago agertu ziren, zergaitik fertilizatu da zegoelako, gure badatzeko hortuko produktu hau bezala, eta biofilma hontaz erikatzen ziren espezieak ugaritu egin ziren. Baina, ikusi genuen bestalde, efektu toksikoa ere, espezie batzuk desagertu egin ziren. Orduan, lokalki, oso tramu motzean, 100 metrotako tramu bat izan zen, baina lokalki ikusi genituen predikzioak esaten zigun aldaketa horiek, ez?
Beste kezka bat, eta lotuta dagoena, erreketan sortzen den inpaktuarekin, lurzoruaren betetzea da. Bai. Eta hau, nahiko modu, ez da nola esan, lasaien hartzen da, hau da, egin beharreko zerbait bezala, normala irutzen dugu, etengabe, zoru gehiago eta gehiago eta gehiago eta gehiago okupatzea, baina noiz edo noiz, bukaera batzen beharreko lukeen zerbait da. Orduan, hemen adibide modu jartzen dizuet, 1945ean, oinatik zeukan edifikatutako eremuaren forma edo, gutxi gora bera, ziur ahaztu dituala etxe batzuk, baina, ikusten zute gaur egun zenbat gehiago da. Bai? Eta hau, 80 urteko batean dago, aldaketa bat da. Bai? Aldaketa hau, noski gertatu da, industrialdea hasi da, baina etxe bizitzak ere izugarri hasi dira, bai? Eta hau, oinati, oso polita da, baina konparatu Zarautz bezalako presio turistikoa daukan herri batekin. Bai? Zarautz baten, edo Zumaia baten, edo Getari ez dagoa, edifikatzeko leku askori baino. Horrelako edifikatzeko leku pixka daukaten zeak, herriguneak, turistikoki importanteak edo dianak, horietan, biderkaketa, espazioaren okupazio biderkaketa izugarri handia izan da. Eta horre, zenbait problema sortzen ditu, inpaktuak handitzen dituelako noski, eta problema sortzen ditu kudeaketarako energiarena, uraren distribuzioarena, kutsaduraren bilketarena, hainbat problema, azkenean, eragina daukatena sistema hortarretan. Azken kontua, aipatu nahi nizuena, da dibertsitatearekin lotura daukana. Horre, hemen ikusitugun inpaktu guzti hauek, noski, etengabe akumulatzen joan dira, eta intensifikazioa ere gero eta handiagoa da. Orduan, patroia mankomuna da, berdin da zein talde hartzen dugun, zein talde biotiko hartzen dugun, patroia mankomuna da, estintzio tasa, iraungipen tasa, esponentzialki igotzea. Hori da predizio guztiek esate dutena. Predizio guztiek eta, ez da predizioa, observazioa dira hauek. Hau da, ikusten badugu zenbat espezie galtzen zian talde batentzako orain dela 100 urte, gaur egun talde berdinarentzako askoz espezie gehiago galtzen dira. Eta hori errepikatzen da intsektuetan, hori errepikatzen da hegaztietan, hori errepikatzen da ugaztunetan, berdin da zein talde hartzen dugun, iraungipen tasak gora dijoaz. Gora dijoaz eta gainera forma horrekin, modu esponentzialean. Eta hau, zeren eragina da, maila globalean eta lokalean egiten duten hainbat faktoreen araberakoa. Hor, kutsadura hitz egin dugu, habitataren okupazioa hitz egin dugu, klima aldaketari buruz, lehortegi buruz, guzti honek azken batean sortzen du hau. Soluzio partzial moduan, badaukagu erreserba naturalen sorrera edo. Horre, esan dugu, erabaki dugu gizarte moduan, utziko ditugula leku batzuk, aldenetan naturalena, espeziak hor mantentzeko. Eta hor, erdiko mapa horretan agertza izkitzue, hemen inguruan dauzkatzuen zenbait eremu. Hor daukazute ezkerren azpian Aizkorri, Larda hemengo hau, horko hori Hernio, Pagoeta, Izarraitz, Arno, egia da oinati baino behar badan nire aldera gehiago joan ezela. Baina azken batean, badauzkagu hor olako errefugio moduko batzuk, espezie ezberdinak mantentzeko, eta, etxeko lanak eginda. Gaur egun ikusi dugu ezetz, gaur egun ikusi dugu hori ez da nahikoa. Eta espeziak mantentzeko beharrezkoa izango dugula, eta gaur egun indarratzen ari den kontzeptu berri bat da, korredor ekologikoena. Hau da, baimentzea espeziak erreserba habitatik batetik bestera mugitzea. Dena delako gertatzen baldin bada eta Izarraitzen lehorte handi bat gertatu delako espeziak galtzen baldin baditugu, Pagoetatik edo Arnotik espezioi berriro errekuperatzeko posibilitateak sortu behar ditugu. Eta orduan fluxua behar dugu, ez mugimendua behar dugu. Eta ja ez da dibertsitatearen kudeaketa kausa estatiko bat, ez da esatea hemen daukagu espezie kolekzio bat, hori mantenduko batirako eta listo. Etxeko lanak egin da, ez. Asumitu behar duguna da, espeziak galtzen eta irabazte joango gara etengabe eremu bakoitzean, eta baimendu behar dugula batetik bestera fluxua behotea. Eta zentzu horretan lan asko egiten ari da, fluxu horietan eragin negatiboa sortu dezaketen kontuekin. Eta adibidez sistema urtarretan presekin. Presak egoteak, badakigu oztopatzen duela fluxu naturala espezieena ibaian gora eta ibaian behera. Orduan hor zenbait lan egin dira, gaur egun, eta ezagutu dituzuen baian egiten ari diran zenbait lan ere, presa batzuk hemen oinati inguruan ere baten bat kentzen ari dira. Ez dira presa izugarri handiak, beti dira oztopo txikiak, baina oztopo txiki horiek ere
izugarrizko kalte egite dute, eta gehienetan, planteamendu hori da behintzat, gehienetan onura ekonomikorik ez dute sortzen. Orduan hor ere lan asko egiten ari dira. Azkamen ere, baukagu lan bat, zeharka edo lotuta dagoena diversitatearen banaketarekin. Hau da, berriro ere, iaz egindako lan bat, orduan datu gutxi eskaini izaket, baina hemen dauzkagu Aizkorri Aratzen parkean barruan, edo parkean alboan daukagun Ibai Arroan 10 puntu, ezagutuko zute, ez da, zona hori, Arautzekoa, Arantzazukoa, bai, hor behan daukagu adibidezea, Iturrigorri, eta, leku guzti hauek lagindu genituen ikusteko diversitatean nola banatuta dagoen, bai. Badakigu hor dauden puntu horiek, inpaktu ezberdinak pairatu dituztela bere historian zehar, bai, eta orduan nahi duguna jakin da, hor dauden oztopoek edo hor dauden migraziorako arazoek, problema horiek edo garai bateko inpaktu horiek denbora luzeagon mantentzea bermatu alduen edo sortu alduen. Hau, bereziki interesgarria den leku bat da Aizkorrirena, horrelako gauzak aztertzeko, dauzkagulako lehortzen diren eremuak, dauzkagu kobazuletara sartzen diren errekak, dauzkagu, Arautz bertan ere, daukagu iturburua ur desintekin egoten da, eta arautzen, emari asko jaisten da, berriro igotzen da, daukagu jaturako presa, daukagu gero hor behean beste pare bat oztopo. Orduan, sistema bezala nahiko interesgarria da, adibidez konparatzeko artikutza batekin. Artikutza bat, nahiko natural utzi den eremua da, eta bien arteko konparaketak emango diguna da pista bat, zenbaterainoko efektua daukan isolamentu lokal horrek. Eta zenbaterainoko zailtasunak sortzen dituen espeziak mantentzea nahi balen badugu, kasu honetan Aizkorri Aratzen. Hemen, erakutsi izaketan bakarra da, arrainak lagindu genituen, hor dauzkatzute grafiko horretan, eta agertu ziren zen amu arraina, eskailua eta maskarra, leku ezberdinetan eta ugaritasun ezberdinekin, baina amu arraina desinte. Ikustean nahi dugun gauzetako bat da adibidez, analizi, nero aipatu izuet, zeak egite ditugula, funtzionamentu analiziak egite ditugula, baina esparruetako lantzen dugu esparruetako bat da, ahaitasuna dena, orduan nahi duguna ikustea da adibidez, hor dagoen amu arrainak behain artean nola dauden erlazionatuta. Zenbateko ahaitasuna daukaten, eta populazio isolaturik bat daukagun edo ez. Adibidez, iaia segurua da, Iturrigorriko populazioa oso isolatutako populazioa izango dela. Eta horrek sortu ditzake, kudeaketa ikuspuntutik zenbait arazo. Baina behar bat izan dezakegu, arroan beste leku batean ere horrelako puntu bez bat, edo zaitasun berezia dauzkan punturen bat, eta horiek identifikatzea pixkat daukagun helburua. Oso labur joan naiz eta problema bakarrik aipatu ditut, eta bukaerako diapoa nahi nuen aprobetxatea soluzio batzuk edo planteatzeko. Soluzioak maila lokalean eta norberak aplikatu ditzakenak dira, gehienak, baina bat oso importantean adibidez da kontsumo patroiak aldatzea. Bertakoa, ekologikoa, erabile luzekoa, eta, kasu honetan adibidez, hau egiteak bakarrikan oso esparru ezberdinetan dauka eragina. Eragina dauka produktu kimiko gutxiago erabiltzean, eragina dauka kontsumo energetikoa jaistean, eragina dauka hainbat alorretan inpaktua gutxitzeak. Beste izango zen, plangintza, hau ja gure gainetik dagoen zerbait da, baina plangintza plantzatzen denean, egiten denean, biodibertsitatea, ekonomia, energia uztartu behar direla. Integratu egin behar dira ikuspuntu ezberdinak, eta horietako edozein kanpoan ustearekin, izugarrizko planteamendu problematikoak edo sortu ditzakegula. Beste kontu bada, araudia betearaztearena. Lege gehiago daukagu uste duguna baino, askotan betearaztea bakarrik faltatzen da. Badauzkagu hainbat aztertara o hainbat lege aplikatuko balira, gure ingurumena askoz hobeto egongo zena. Orduan hori kontuan hartu beharreko zerbait. Beste kontua da planteamendu proaktiboagoa egin beharko litzatekeela ingurumen kalitatea emendatzeko. Parke naturaletan askotan gertatzen dena da oso planteamendu pasiboak egiten dira.
oso, bueno, bai, izatzen dugu, ez? Jartzen dugu maparen gainean zein den perimetroa parke horrena, eta bai, balio berezia dauzka, eta bere horretan utzita, balio berezi hori mantentzen jarraituko du, eta hobetu egingo da, bai. Baina nik uste, bueno, bidezkoa dela baita, bueno, prozesu horiek edo hobetze horiek azkartzeko, mekanismo batzuk edo bide batzuk ere martxan jartzea. Bai, errestaurazioaren bat, adibidez, basoak errestauratzea, ibaiak errestauratzea, eta horretarako neurriak badaude. Bertako espezia landatzearena, kanpoko espezia kontrolatzearena. Badaude gauza batzuk egin ditzakeguna, bueno, leheneratze hori edo naturaltze hori, modu azkarragoan gertatzeko, ezta? Eta azkeneko puntua, esatzen planteatu nahiko nukena da formakuntzarena. Bai, formakuntzari garrantzi berezia ematen diot, bati bat kudeatzaile eta eragileen formakuntzari ari naiz hemen, formakuntzari buruz ari naiz hemen, hobe beharrean okerreko neurriak hartzen direlako zenbaitetan. Bai, azken batean, bueno, normala den bezala guztiok ez dakigulako denetik, eta, bueno, esan dakoa, neurri batzuk hartzen dira, itxuraz hobetu beharreko kontui soluzioa bilatzeko, eta justu kontrako bidea esatzen da. Orduan, formakuntzaren kontu hau, oso importantea da baita. Eta esan da bezala, aurkezpena txikia, ez dakit orain daukazuten zerbait zuek eztabaidatu nahi zutena. Kontua da, ez nuke nahi pentsatzea baita, argaztegia problema direnik, ez? Argaztegia soluzioaren parte izan dira. Horre, justu haintxe argitaratu deu lan bat, Europa osoko biodibertsitatean, ibaietako biodibertsitatean bilakaera, eta garbi ikusten da argaztegi esker biodibertsitateak gora egin duela. Oda da, sistema gutxietako bat, hobera joan dena. Eta zergatik da, kutsatzaile gutxi osartzen dialako. Hori bai. Bai, egia da, dena dela, ikusten dela, askatzen den hori ere ez dela guztiz garbia den ur bat. Bai, hori kezkagarria da, bueno, bai, eragin badauka. Honena izango zen eraginik ez eukitzea. Baina, igual planteatu behar dena da, bideragarria da, oraindik ere gehiago sartzea, gehiago garbitzea, kasu batzuetan izan daiteke, baina beti, zezen araberakoa den. Baina, eragina daukala jakiteak, behar bada, sortzen diguna da, bueno, goazen ikustera, parke natural bat balma daukagu, eta isuri behar baitugu, bertan dagoen herri baten argaztegiak sortzen dituen urak, behar bada parke naturalaren barruan ez genuke egin behar, beste leku batera garraiatu beharko genuke. Hau da, inpaktuak ere lokalizatu egin beharko genituzke, hori jakinda. Epe motzean edo epe luzean jakingo dugun, hemen, biometagarria dian sustantziak eta katetrofikoan metatzen diren sustantziak, eta berez egia da, sustantzia kimiko guztiek, sortzen diren sustantzia kimiko guztiek, naturan bukatu badezakete, test batzu pasatu behar dituztela. Bizidunetan eta ekosistemetan sortzen duten eragina aztertzeko test bat. Eta test horien ondorioz sortzen dira gero, guk etxean dauzkagun produktu kimiko daukaten kalabera, eta ez dakite, horako zeinu horiek, batzuk izaten dira, erreka baten irudia agertzen da, eta hildako arrai bat, beste izaten da kalabera bat, beste, daukan pozoitesun gradu ezberdina adierazteko erabiltzen dute hori. Orduan guzti pasatu behar dute hori. Hemen txarren-txarrena da, bakoitzak, produktu kimiko bakoitzak hori pasatu darren, gero ja hor koktelak agertzen dezkigu. Hau da ez da sustantzi bakarra daukagula, eundaka, milaka sustantzia dauzkagu zenbait kasutan. Orduan, horiak eskagarriak, kombinazio horietako batzuk behar bada, predizitzen zaila dian eraginak izango dituztela. Baina esango nuke gehienetan bapateko eragina diala. Gehienetan garbi ikusiko zela hor ez gertatzen den. Gero, koktel horregatik zerbait gertatu balin bada, jakitea zergaitik gertatu da hori eta zein den koktel horren, ze koktelek sortu duen problema hori ja beste kontu bada. Baina bai, nik uste gehien bat nahiko bapatekoa dela. Horregin zutena zen, zonaldea fertilizatu, hau da, alga gehiago sortu zian, eta orduan hostoak jate zituzten, gutxi gora bera errekatan zailkatu ditzakegu espezieak, herbiboroak, hostoak jate dituztenak eta alga jate dituztenak. Orduan, hostoak jate dituztenak intzian gutxiagotu eta alga jate dituztenak emendatu. Eta bai, hor zaude sustantzia kimiko berriek espezie kopurua jaitsi zutela. Dibertsitatea bera sortu zuten. Tramo oso txikia izan, kontua izan behar da, tramo 1 metrokoa zen, eta tramo horrek ura jasotzen zuen, ahaztegiko ura jasotzen zuen, baina etengabe aritzen baita,
goiko errekako ura jasotzen, eta diluitzen ari zen, eta, hau da, diluzio tasa zen 1/3. Orduan, 1/3ko diluzio batekin eragina ikusteko gai izan ginen. Orduan, bueno, nahiko esangarria da. Hemen ez da arrunta, baina klima mediterranearrean oso arrunta da erreka araztegiaren efluentearekin sortzea. Ez hau da, hori zaila imaginatzea, baina han erreka lehor dijoa, eta golpea erreka sortu da. Aiba, surgentzia bat ez. Da, araztegiko efluentea, horren ura da. Orduan, kasu hortan, 1/1 diluzioa daukagu, 1/1 da efluentea. Eta hor bai izugarrizko eragina dauzkagula. Justu horri buruz proiektua idazten ari naiz da berre diru hartzen du. Kontua da, badauzkagula zenbait inpaktu emendatu diana. Bat da, garbia landaketen inpaktua. Eta landaketen inpaktuari buruz hemen gutxi ikertzen da, eta gutxi ikertzen da aldagai batzuen ikuspuntutik. Azken batean, adibidez, sedimentuen garraioa. Sedimentuen garraioa gertatzen dena, sedimentu finen garraioa gertatzen dena, edo lurzoruan galera, hori desente ikertu da, baina lehorreko sistemetan. Hau da, asko ikertu da, zenbat lur gartzen da lehorraldean edo basoetan, landaketa euskagulako eta basoa mozten delako. Baina gutxi ikertu da, sedimentu hori nola joan. Eta garbi ikusi dugu, hainbat sistema naturaletan, Leitzaran da adibide oso ona horretarako, ikusten da oso lotura estua dagoela baso mozketak eta daukagun sedimentu motarekin eta agertzen dian bizidunekin. Orduan ikusten duguna da, hori izan daitekeela arazoetako bat. Beste arazo bat da Ibaiertzeko basoa. Ibaiertzeko basoa izugarri kastigatu da, hau da, altzadiak etengabe dijoaz behera. Garai batean ere altzadiak ez dira hainbeste esplotatzen, orduan okupatzen joan gara, eta altzadi gutxiago dago, hori kartografiatuta dago eta evidentzia badauzkago. Eta altzadiak bereziki onak dira oso errekurtso importante sortze dutelako, errekurtso mamitxo sortze dutelako. Altz oztoak proteina asko dauka, nitrogeno asko dauka, eta horrek baimentzen du produzio tasa izugarri handiak sortzea. Adibidez, leku askotan altza ordezkatu da, eta hori ez naiz bailaran gorari, bailaran berari naiz, baina altza asko ordezkatu da platanoarekin. Platanus hispanica edo, hori parketan jartzen den platanu hori, normalen terrazak estaltzeko eta jartzen den platanu hori. Ibaiertzeetan leku askotan ikusten da errepide baztarrean, baina izugarrizko tamainua hartzen dituna. Ez dago errekurtsoaren kalitatearen ikuspuntutik distantzia handiagorik altzaren hosto kalitatea eta platanoaren hosto kalitatearen artean baino. Altzaren hosto kalitatea oso ona den bezala, platanoaren izugarri txarra da. Izugarri txarra da, barkatu ez ditzau, kaurre bat delako platanoa? Ez, platanoa da oso efizientea mantenugaiak erretiratzen hostotik, hostoa askatu aurretik. Orduan, askatzen duena da zelulosa hutsa. Ez dauka horrek papera da. Orduan, horrek ez dauka mantenugairik, ez dauka produzioa sortzeko modurik. Orduan, bere bizitzeko modua hori da, oso arrakastatua da ikuspuntu horretatik, baina horrek beste sistema batzuei donatzen diren, pasatzen diren energian ikuspuntutik edo mantenugain ikuspuntutik, nahiko pobrea da. Eta orduan, horrek ere badauka zera. Baina alderdi hori ere gutxi landu da adibidez platanoen eragina. Zergatik, oso modu izulatuen agertzen dira, landare hilerak, altzak ere hilera gutxi horietan agertzen dira, sistemak dira, ez dira baso zailak desagertzen dianak, orduan nahiko zaila ikertzeko, non ikertu, lortzen dituzune erantzunak horrena bakarrik aldean jakitea ere zaila da, orduan kutsatu da, baina nik uste bai dela kombinazio bat gauza ezberdinena, baina bai, berakada hori adibiz ikusten ari gara, Oain ikertzeko asmoa daukagu, adibidez, jakinda, azken Gipuzkoan eta Euskal Autonomia Erkidegoan daukagu mundu mailako erregistrorik onena makrono gabe eta arrainena. Dudik gabe. Mundu mailan daukagun erregistro definituena temporalki, hau da, laginketak egiten direlako urtean bi aldiz, eta espazialki ere detaile txikienean, Gipuzkoan eta Euskal Autonomia Erkidegoan dauzkagu. Orduan, horrekin idea bat eduki dezakegu, duela, 1983, inguru egiten hasi zen, leku ezberdinetan. Orduan, jakin dezakegu hortik hasi eta onarte, ekoizpena nola joan den, eta mamorroetatik
arrainetara sortzen den energia transferentzia hori, lehen nola gertatzen zen eta bai nola gertatzen ari da. Bai, hori nolabait estimatzeko moduak baduzkagu, eta hori adibidez egitekotan gabiltza. Ikusteko, benetan hori izugarri aldatu den, edo ez, hau da, bereziki, beste hipotezia izan daiteke, bereziki arrainetan eragiten duen sustantzia dauzkagu, orain, eta lehen ez geneuzkanak. Orduan, ornoga ekoizpena berdin jarraitzen du izaten izugarri handia, baina arrainek egiten dira. Ez hori izan daiteke beste hipotezia. Baina ez daukagu evidentziarik hori ere defenditzeko. Orduan. Ituko gazteak ginean, ez daukagu datorik. Ja, bai, kara. Bai. Baina eski, baina hori behin da berriz entzutenetan zerbait da. Bai, eta behin da berriz entzuten dute, herritarren gandik, pixkate, beak ikusitako esperientzia datorrena eta kudeatzailetatik ere. Urtetik urtera lainketak egiten ari denak ere, esate dute, azken nia zinitzanean, hemen arrain gehiago zegoen. Orokorrean arrain gehiago zegoen nia zinitzanean lanean, da mazke dute igual, hortamar urte gauza berdina egiten eta arrantza egiten diputazioantzako edo gura agentziantzako edo. Orduan hori bada zerbait landu beharrekoa, baina oraindik ez dakigu zer gertatzen ari den. Bai, hori bildurri baukago, hori ikusten da, zenbait kasutan planteatzen dela. Hidroelektrika zaharrak martxan jartzia, edo leku batzuetan hidroelektrikak martxan jartzia, hori planteatzen da kasu batzuetan, ikusten delako. Eta, hemen, lehen esan dute, modu integratu batean lan egin behar dela, eta egia da, hori da. Horrek zentral termiko bat kenduko balu, bale. Orduan, ez da horietan, nik uste ez dela modu fokalizatu batean hartu behar da. Hau, inpaktu bat daukatu digabe, eta inpaktu hori onartu dezakegu, baldin eta honek sortuko badigu, beste zenbait kasutan, beste arazo baten, beste inpaktua sortuko duen, edo inpaktu handiagoa sortuko duen jarduera bat, ekiditen baldin badugu. Orduan hori, baina idea planteatzen, hidroelektrika berriak jartzea. Berriak jartzea baino gehiago mantentzea daudenak, eta energia berdea den ikuspuntutik, egia da, inpakturik gabeko energia sorrerarik ez dago. Guztia dauka inpaktua. Hau da, energia solarra, baina hor dagoen mineralak ere nonbaitetik etorri dira, eta horre inpaktua sortu du belekoa, ez da behar luzea dago, baina. Orduan, da, batzuk ibal problematikoa dian inpaktua dira, daukagun egoera kontuan izan da, eta lokalki ere problematikoa izan daitezke, gazen horiek ekiditera eta ze alternatiba planteatzera, eta ze zentzu hortan sortu diren zatako alternatiba batzuk dira hidroelektrika denak. Igual kantziok maila zelularrean eta lan egiten du gehiago. Orduan eta maila genetikoan pixkat mekanismo genetikoak eta lantzen ditu gehiago. Nila maila ekologikoan gehiago lantzen dut, sistema mailan ze eragin sortzen ditu. Orduan, sexu aldaketak eta horrelako kontuak orokorrean ez ditugu aztertzen. Egia da, hori adibidez, oso ondo enmarkatzen dela isolamenduak sortzen duen problema erantziarekin. Horrelako kasu bat bali maukazu, horrelako kutsatzailea bali maukazu, eta lokalki ugalketa mugatzen badezu guztiz, espeziea bertan izateko aukera bakarra migrazioa da. Eta kutsatzailea joan denean, berriro populazioa berritzea. Kontu horiek gehiago ikertzen ditugu. Ez hainbeste sexuan eta maila zelularrean sortzen dien eraginak gehiago populazio konkretuak non daude, zergatik daude hemen, nondik etorri dira, espadin badira etorri zeharazo daude etortzeko, kontuak. Baina Ibon Kantzio jarretzen du kontu egiten. Produktu kimikoak etengabe sortzen dira, baina zeraten gaude, proiektu berri baten gaude, leku urbanoek sortzen dute kutsaduraren eragina aztertzen da. Leku urbanoak, azken batean, kutsadura pluviala esango dugu. Euri-urak plaza bat garbitzen duenean, eta plazako ur hori guztia errekala doanean, ematen duen zerrikeriak zer dauka. Hori da pixka. Edo garbitzen duenean poligono industrial bat, poligono industrial bateko olio eta pneumatiko soberakin eta isuri diren, deskuidoz edo denalakoz isuri diren produktu guztiak garbitzen direnean, iristen diren erreka ze ondorio dauka. Eta horari gara ikusten, ondorio, uste inoen baino ondorio leunagoa dira, momentuz, baina agertzen dira
sustantzia batzuk bereziki importantea dianak. Eta badaukagu menu bat, sustantzia berri batzuena, ostras, igual, bai, guk eragin nahiko lehuna ikusten ari gara, baina sustantzia hauek isurtzen ez direlako, baina gozen ikustean sustantzia hauek sortzen duten, eta orduan ikusten direla eragin nabarmenak, arrainetan espezifikoki, edo amu arrainetan, salmonidoetan, adibidez, bereziki eragiten duen sustantzia batzuk detektatu ditugu, literaturan, eta orduan horiekin lan egitekotan gabiltza, zenbaterainoko importantea dian gure ingurunean. Hau da, beraiek aztertu dituzten sustantzia kimikoak. Asko, mandenitzaie, hitz badago sustantzia emergenteak, sustantzia kimikoa emergenteak. Eta emergenteak dira, regularki monitorizatzen ez dian sustantzia horiek. Orduan, badakigu hor daudela, baina momentuz ez dugu jarraipenik egiten. Eta horien menua da, lan horretan agertzen zena. Horietako askok behar bada eragin txikia daukate. Hor agertzen zaiguna da, asko daudela. Izugarri daudela. Eta, ez dut esan deno, baina menu zabala izateak ere ez du zanei arrisku gehiago dagoela. Behar bada leku konkretu batean, daukagu oso kaltegarria den sustantzia bat, edo pare bat, eta horrek sortzen du kalitatean jaitxigera. Orduan, ez da guztiz lotuta. Eta gero, hemen, ez dakit, lan egiteko modua edo izan da arro mailan, ez? Kontsideratutena da arro osoa kolore berdinekin jarri dute, eta noski arroien iturburuetan badaude ere mugokiak, ez dakit hor badaude alpeak agertzen dira, naranjas dauden zenbait arroetan, ez? Eta ez daukago problema hori. Orduan, pixkat, simplifikatutako zego da, ez? Grafikoa da, ez dakit, gure kasuan Ebro osoa agertzen da, eta Josoa, edo bai, Guadalquivir osoa, eta Guadalquiviren noski, edo Ebron bertan ere, badaude leku batzuk izugarri kutsatuta daudenak, eta beste leku batzuk, nahiko kurioso daudenak oraindik ere. Industria kimikoa, bai, industria kimikoa, bai. Azken batean, zenbat eta industria gehiago izan, nahita edo nahi gabe, isurketak egoten dira. Eta isurketak, lehenago edo behan dugu, detektatu egiten dira. Azken batean, sistema handi hauetan, ez gara ari izan, oinetiko erreka txiki bati buruz, sistema handi hauetan jarraipena nahiko intentsua da. Eta kutsatzaile batzuk gainera, biziraupen handia daukate, eta isuri harren leku batean, errekan o ibaian, puntu askotan agertuko da oraindik ere degradatzen ez delako. Orduan garbi agertuko da, poluitzaile bat, isuri den lekutik 100 kilometrotara. Orduan, adoptatik, industria daukan bentaja berez da, berez prozesua erregulatu dezakela. Hau da, askok araztegi propio daukate. Araztegi propio daukate, dimentsionatu dezakete araztegi hori bere produzio plantari, eta orduan esan, urtero ez, egunero sortuko ditut hainbeste litro. Eta araztegi honek izango du hainbeste litro araztego gaitasuna. Ondo dimentsionatuta balin badago, eta produzioa etengabea balin bada, ez produzioa konstantea balin bada, behin interesa hori izango da, nahiko egoera interesantea da. Gure araztegiek, araztegi ur urbano gartzen dituen, araztegiak problematikoa dira, zentzu horrela. Zergatik, momentu, euri urak ere araztegira iztezkigu. Orduan, momentu batean, euria egiten duenean, iristen zaigu, 10 aldiz, 20 aldiz volumen gehiago, eta araztegi ez daukate lekurik hori guztia gordetzeko. Eta egiten dute, prozesu askartu. Eta momentu egiten iruditu arren justu urasko iritsi zaigu, urasko iritsi dizu, baina askatu dituzun molekula toksiko gehiena justu momentu hortan askatu dira. Bai pasak egiten dituzte, edo, paso egin behar dute, partea bintzen askatu egin behar dute. Aldo ezain askartzke, ez daukatera gaitasunik, orduan problematikoa dira. Oina adibidez, badago beste mugimendu bat, edo beste zea bat, ezako den golako kezka bat, eta leku batzuetan egiten ari dira, nahiko modu intentsoan, ur fekalak eta ur pluvialak desberdintzea. Eta hor lan egiten ari da. Horrekin, printzipioz, prezipitazioaren menpeko emariak ez dira izango, eta araztegin funtzionamentua erregulatuago batean joango da. Azkoetan, araztegi bat jogurtera bezala da. Jogurra egiteko etxean egin dugun jogurra seguru da, no? Errezeta jarraituzkero ondo hortetzen du. Baina, derrepente esaten maiate, 10 aldiz ez negeia osartuko dela, jazta, horrek ez du funtzionatzen. Araudiak bete araztearena, ipatuen. Eta horrekin lotutako, altzadiekin lotutako gauza badago, eta hori da, printzipioz, ibaien eta erreken bi alboak publikoa dira. Hori noski lurjabeari mina handia ematen duen zerbait da. Baina publikoa dira. Eta hor badaude neurri batzuk, distantzia batzuk, berez lurjabeak
errekaena kontsideratu behar dituenak lur horiek eta ez bereak. Bai. Eta horiek ez dira betearazten. Hori betearaziko balira eta horiek adibidez altzadi bihurtuko balira, bai? Izugarrizko aldea izango zen altzadi edo denarako paso bihurtuko balira, hori egitearekin bakarrik, ja, isolatuko zen nolabait arroan gertatzen dena eta ibaietan gertatzen dena. Bai, azken batean kutsatzaile gutxiago iritsiko zian, mantenugai gutxiago iritsiko zen, itzal gehiago izango zuen, errekurtso gehiago iritsiko zian, errekara oztoa gehiago askatuko zialako, horrek ekoizpena emendatuko zuen, egur gehiago iritsiko zen, egur presa gehiago gongo zian, horrek habitat diferentzia sortzen ditu, arrainentzako produzioa emendatuko zen, orduan, bauzka, sekundarioki eta tertziarioki eta eta ez da gizien bateki, bauka horako hobekuntzak, baina neurri bakarra da errespetatzea, ibaiari legez errespetatu behar zen parte hori eta hori bernaturalizatzea. Egin dezakegu zerbait, hor zina planteatu zatea, industria kendu, edo landaketa kendu, gaur egune lurjabeak zera dauzka, bere lurretan zer egin behar duen espaldin bat agintzen parke naturala dela, edo denarako eremu gaiztua dela, eskubidea dauka nahi duena landatzeko, gutxi gora bera, eta hori horrela jarraituko du, espaldin badugu bintzat ikuste guztiontzako kaltegarria diren iharduerak direla hor egiten dianak. Baina askoz radikalagoa diren neurriak ezin dira hartu. Baina bai hartu daitezkeela hori, errespetatzea edo lehen eraztea, hau da, leku batzuetan errespetatzen da, baina errespetatzen da eta platanoak osten dira oraindik ere hor. Bai udalek ausardia pixka izan beharko lukete, programa bat sortu eta ez golpera platano guztia botatzea, horrek kaltea sortuko ditutu dira, baina eukitzea 10-20 urtetako horrelako bizio bat, zateko hemen platano guztiak enduko ditugu eta pixkanaka joango gara hori baso naturalarekin ordezkatzen. Horrelako planak egin daitezke. Guztiz adoz nago, baina orokorrean gara hormigo izaleak nik uste, zer gauza berritzen denean, parke bat berritzen denean, ja badakizu, zuhaitzak bota eta hormigo gehiago jarriko dutela. Hori da, ez dago zu programa ikusi beharrik edo proiektua ikusi beharrik, bai. Hori bai. Eta egia da, baita ere, askotan erabiltzen dela, publizitate moduan edo, egite dituzten oso jarduera txikiak, ez? Gure esperientziakin, duelago denbora bat, aipatu ziguten, naturan oinarritutako soluzioak eta permealizatu ditugu parkin batzuk hor ez dakit non, eta joan ginen ikustera eta bi parkin ziren. Bi parkin ez bi parkin, hau da, bi kotxeentzako parkin. Baina hau da, eta honek sortuko du, kasu hortan urumea zen, ibaia, honek sortuko du urumearen hidraulikan eta aldaketa bat. Hasiera bat da, hasiera bat bada, ondo, baina ez dakit gehiago gongo da. Orduan bai, zemaitan ikusten zu hori. Ibitzen dutela publizitateko bakarrik eta gero benetan inportadunean, ez dutela, presioa sortzeko modu bakarra, eta herritarren botoekin da, ez da bestik. Baina, hau da, iraungipena, ja ez dago bizirik, ez dago inon espezie hori. Iraungipen totalari buruz ari nahi zor. Hau da, ez da lokalki desagertu dela. Hau da, ja munduan ez dago espezie hori, ez dakigu, ez dugu detektatu. Eta bai, tarteka agertzen dira, golpera ez dakit zoologoa joan dela ez dakit nola, eta berriro detektatu du galdutzat ematen genuen espezie bat. Baina mundu mailako galera dira. Eta noski, lokalki espezieen aberastasuna gertatzen da espezie arrotzen presentziarekin, hori du dira. Baina bai, globalki patroi nabarmena da espezieak galtzen ari gara, tengabe ari gara galtzen. Orduan hau espezien galeraekin hori jartzen dute zera bezala, ezta? Inoiz ditzen dute hegazkin baten rematxeak bezala dira espezieak, ez hori analogia hori erabiltzen da, ez? Funtzio bat daukate, eta funtzio hori printzipio redundante izan daiteke hori rematxe bat kentzea berdin da, baina bigarrena, hirugarrena, laugarrena, bosgarrena, ez dakizu noiz, izango dituzun espezie gutxiegi, funtzio horiek betetzeko, hori gertatzen ari da. Azken batean, funtzio batzuk galtzen ari gara, eta ez dakigu benetan zein dian funtzio horiek, eta ze ondorio izango dut. Eskerrik asko Aitor, eta eskerrik asko hemen etorri zain Danori, eta pantailan beste aldien zuzen Danori bai.